Kaixo, ongi etorria, sakabanatzen neurriak aztertuko ditugu. Badakizu, 6 direla, 6 hauek, eta bideo honetan kalkulatuko ditugu desbideratze tipikoa eta aldakuntzan koefizientea. Hortarako lehenago, bariantziare kalkulatu beharko dugu, ezta? Eta hortarako adibide bat jarraituko dugu. Taula honetan, badugu ja, maiztasun taula, ezta? Zer dira tarte hauek? Gipuzkoako herriek dituzten kilometro karratuak. Orduan, tarte hontan edo klase hontan daudenak marka dute 8 kilometro karratu, 46 herri daude marka dutenak. Oso herri txikiak dira, ezta. Zenbat klase daude? 7. Eta gehienak, hemen daude, 46, 22, 11, hemen ja gutxitzen dira, eta daude 3 handienak direnak, ezta. Oñati, Bergara eta Azpeitia. Hasiko gara orduan, bariantza kalkulatzen. Bariantza kalkulatzeko bi formula daude. Hau da, ulertzen duguna, ezta? Nola egiten da? Egiten da, desbideratzen karratuen bataz bestekoa, hori da ulertzeko formula, baina guk hau erabiltzen dugu erresago kalkulatzen delako. Horran, hau da, kalkulatzeko eta hau da, ulertzeko. Bariantza kalkulatzeko lehenengo ingo dugu maiztasuna bidarixa eta ateratzen dena berriro bidarixa. Eta zatetuko dugu n-erekin. Horrak, hori da lehenengo gauzein barko duguna. Ixa biderrefe, ezta? Aldagaia bider maiztasuna. Horrak, kalkulagaiarekin biderketa guztiak egingo ditut. Mila, 926. Urrego pausua zein da? Bidertu barko dugu ixarekin, ezta? Erartara, hau izango dugu. Berbi. Ixa berbi. Hori nola lortzen da? Zutabe hontako datuak bidertu beharko ditugu honekin. Hau honekin, hangago bidertzen, eta hemen jarriko ditugu behaien emaitzak. Horrela izango ditzake. Eta orain, batu egin behar ditugu. Sigma, maiuskulak, hau sigma da. Batukaria da, esaten du, guztiak batu egin behar ditugula, eta horren, lortuko genuke, honen zenbakitzailea. Bat zera da orduan. 75.776. Dudarik gabe, erresagoa egiten da, kalkulu horri batekin, edo kalkulagailuan sartuta taula bera, maiztasun taula, ezta? Bariantzaren ikurra jarriko dugu lehenengo, sigma berbi, badakizu sigma minuskula horrela dela eta maiuskula horrela, biak sigma dira. Orduan, sigma berdin, baturaren emaitza. Orduan, baturaren emaitza, ezta? 75.776. Zati zenbat datu ditugu, hau da, 88 herri daude, ken batez bestekoa berbi, batez bestekoa ez dugu kalkulatu horrendik. Goazen kalkulatzea, goazen izan hori tenen, ezta? Batez besteko egiten da. Hau dena, batuta, horra, batu baretugu F bider I berbi, zati ene. Hau bat guzen, bale, kalkulatu dugu. 1996, zati zenbat dira, 88. Bi hau zen ditu aldean. Horra, goazen egiten. 22. Irurunda, 77,09. Hau zabantzateke, bariantza. Bariantza lortu ondoren, desbideratze tipikoa nahiko erresa da. Erroketa bat egitea besterik ez da, eta ateratzen da 19,42. Hau bai, kilometro karratutan dela. Importantea da, ze desbideratze tipikoa eta guk ditugun datuen unitateak berdina izaten da. Bitartean, bariantza da berbi, ordan kontuz horrekin, Desbideratze tipikoaren bila joan behar dugu unitate berdinak izateako. Kilometro karratu, kilometro karratu. Eta orduan, aldakuntza koefiziente egiteko, baita oso simplea da, zatiketa bada. Orduan, izango litzateke lantara, hartu behar dugu 19,42 eta zatitu behar dugu 22. Ezta? Eta ateratzen da
0,88. Aldakuntza koefizientea. Egokiena izaten da kasu hauetan egitea biderreun, ze ero hartara eunekoa dugulako. 188. Datuak zer dira orduan? Oso sakabanatuta. Begira, gehienak ze urruti dauden.